Eta gero hemen, hor lehenengo urteak hemen bere ilegala eta klandestinoa izan zan, baina gero ja legalizaziorako pausuak emoten hasi zinen. Bai, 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 gero ja hori, pausu hori bere zela bai. Egin zan edo... Pausu hori nik ez tekot papeliko, horren papelik, baina egin zan kooperatiba moduen. Planteatu zan, ikastola, esan biazala, ze, esan izen lehenengo kooperatiba. Izen zan, bost edo seigarren kooperatiba edo gehiago egon zen orduan, haren gana joan... Gurasoen kooperatiba. Gurasoen kooperatiba. Gu ez, gu eskinen sartu. Uh-huh. Ezin izan ginen sartu, baina horrek ez zegoen esan guri zen, gu gure proposamenak eta ingen duzela, estatutuetan, estatutuak egikeran be gu parte hartu gendun. Eta nik uste dut, gauza batzutan adostasun batera heldu ginela. Uh-huh. Ez batzutan ez baina, gauza batzutan bai. Uh-huh. Eta bueno, horre lortu zirenak, ba, bueno, sindikatuak ordezkari bat aukitea juntan, edo guretariko batzuk ordezkatzea, eta relazio hori lortu zen. Uh-huh. Ez da bai da asko gaz, baina lortu ziren. Eta nik uste dut hori importantia dela. Uh-huh. Ikasketa bat da, azken baten. Bai, bai. Bizitzek ikasi behar. Alkarregaz egin beharrekoa, ez da? Ez ki egin behar duzu. Eta ikasi egiten duzu, bidea da garrantzitsuena, gero lortzen duzunean, ba, bueno, bidea egin dira. Baina bitartean zoazenean, hori lortzen, horre erabiltzen duzu zen rekursoak eta garrantzitsuak dira.